markagintzari buruz estitxu garai etorri jaku, eta irakurriko zuet gutxora bera bere perfila, apur bat zuen jakinen gainen egoteko. Estitxu garai, artetxe, publizitate eta harreman publikoetan lizentziatu zen eta ondoren gizarte komunikazioa masterra egin zuen, gaur egun doktorea da ikus-entzunezko komunikazioan eta publizitatean, eta EHUko irakaslea persuasioa, marketing kulturala eta arte zuzendaritza irakasgaietan. Ikerlari bizitaria izan da Nueva Yorkeko Unibertsitate Publikoan eta Irlandan, Limerickko Unibertsitatean. Bere ibilbide akademikoan publizitate elebidunaren gaineko zerbait artikulu zientifikoa argitaratu ditu eta egun markagintzaren gaineko ikerketan murgilduta dago batez ere. Euskal Herriko Unibertsitateak euskalgintzako eragileekin batera, euskara eta euskal kulturaren marka ikertzeko martxan jarri duen proiektua zuzentzen du ikerlari nagusi gisa. Horretaz gain, ibilbide profesionalean zenbait enpresa eta erakunde publikoren komunikazio aholkulari gisa dihardu. Komunikabide ezberdinen kolaboratzaile finkoa ere bada, Argia, ETB, Euskadi Irratia eta 2016tik ona Berria taldeko administrazio kontseiluko kide da. Estitxu markaz hitz egiteko, egia esan da ez dauka lan erreza, hemen egon diren guztiak ez dute lan errezik euki, baina estitxuk ere ez dauka, izan ere hemen bildu garen guztiok bakotxak dauko gure aita eta gure ama, ezta? Eta oso dispersio handia dago hemen, seguramente gure lau arlotako enpresa daude, eta orduen irizpide amankomun batzuk ematea nahiko zaila sortatuko zaio berai, baina enbidoa bota genion estitxuri, estitxu ere oso ausarta da, onartu zuen gure konbitea eta orduen eskatu genion alde batetik marka gintzaren inguruan hausnarketa orokor batzuk egitea eta gero posible baldin bada guri ere danondako lixo dezaketen aholku batzuk emuteko. Osea, nahi duzunien eskerrik asko konbitea onartzearrik eta aurrera nahi duzunien. Eskerrik asko lehenengo zuei gonbidatzagatik. Egia esan, gonbitea jaso nuenean, ez dakit bildurra eman zidan, baina bai iruditu zitzaidan oso lan zaila jarri zidatela. Azkenean komunikazioaren alorretik etorrita, beti galdetzen dugun lehenengo ez da, ze jende eukiko dut aurrean, ze publiko. Eta orduan Javierrek esan zidanean... Itxo, momentu bat, ez ditxu ze uste dut ez dela ondo entzuten. Bai? Oren bai. Bai. Orduan Javierrek esan zidanean, hemen zaudetenok, ze alor ezberdinetatik zatozten, lau alor diferentetatik. Nolabait gainera zuen kooperatiben tamaina ere zelako ezberdina den. Batzuk oso kooperatiba handiak, komunikazio departamentu handiekin, beste batzuk ertainak, baina asko ere txikiak, eta azkenean aukerarik agian ez daukazue komunikazioari hainbeste denbora eskintzeko, iruditu zitzaidan ezinezkoa. 20 minututan egitea zehose guztiontzat baliagarria izango dena. Baina, behin berak gutxi gora bera eskema eginda, uste dut, nolabait guztientzat baliagarria izan daiteken, zerbait ekarri dudala, baina hori zuek esango idazue, ostean, ea ala den edo ez den. Marka, bai? Markari buruz hitz egiteko gonbidatu naute, eta markaren kontzeptua gaur egun, oso barreiatuta dagoen kontzeptu bada. Pentsatzen dut marka entzunda guztiek eukiko duzuela zuen ideia propioa, zuen definizioa. Orduan nik emango dizuet nirea. Uste dudana orain arte entzun duzuenaren, ez dakit pixka diferentea izango dela, baina bai nik beti erabiltzen dudana eta ondo funtzionatzen didana. Niretzat marka bat da historia txiki bat. Bai? Historia txikitxo bat, esan daitekena, iaia paragrafo baten. Marka entzuten dugunean, askotan, burura datorkigu marka izango dela logotipo bat, bai? Enpresak agian daukan irudi korporatiboa, hori gaindituta dago. Egia da markaren kontzeptua sortu zenean, bazegoela oinarrian premia hori, bai? Produktuak markatzeko logotipo batekin eta bereizteko lehiakideen gandik.
gaur egun ikuskera hori dago erabat gaindituta. Marka bat gehiago da asoziazioen bilduma bat, bai? Esaten dugunean, enpresa baten izena, edo ikusten dugunean logotipoa, burura datorkigun hori, eta horregatik esaten dut ipuin txiki bat dela, ze asko dauka narratibatik. Bai? Da, eraikitako ipuintxo bat. Orduan, marka bat ez da bakarrik enpresa baten marka, bai? Personok ere jakingo duzue gaur egun marka moduan lantzen direla, personal brandingan eta, orduan, persona baten izena esan da, burura datorkiguna, hori izango litzateke persona horren marka. Bai? Adibidez, adibide batzu jartzearren, Nike esan da dela ohiko marka komertzial bat, bai? Burura etor dakizkigun asoziazioak, eta hauek noski dira ikerketa zabalak eginda partekatzen direnak, azkenean gero bakoitzak bere esperientziatik eukiditzazke ezberdinak. Kontua da zeintzu diren partekatu edo nolabait zabaltzen diren eta edatzen diren horiek, ezta? Batzuk ikusten dugu direla produktuari lotutakoak zuzenean, bai? Izan litezkenak funtzionalagoak, adibidez, Nike erosotasunarekin lotu dezakegu edo garestia izatearekin. Beste asko dira enpresaren komunikazioaren ondorioz datozenak. Nike logotipoa da beste asoziazio bat, bai, ikurra, eta just do it. Eslogana. Bai, horiek komunikazioaren ondorio dira. Baina izateko moduarekin ere lotu ditzakegu asoziazio horiek. Nolabait kirolari nekaezina izatearekin, bai? Eta gauza horiek bai badira nolabait balio emozional batzuk atxiki zaizkionak markari eta direnak enpresari balioa ematen diotenak, baina ez zainbeste produktuari lotutakoak. Bai? Eta horiek dira, esaten dizuedan kontakizun txiki horren parte. Beste bi adibide ekarri dizkizuet, Berritxarrak musika talde baten ikusteko zelako anitza den markaren lanketa, eta herrialde baten adibidez Alemania. Jakingo duzuen nation brandinga oso boladan dagoen kontzeptua dela, herrialdeak ere lantzen dira gaur egun marka moduan. Azkenean, herrialde bakoitza, nik zuei esaten dizuet Alemania hemen, eta esaten dizuet, esan burura datorkizuena, Alemania entzunda. Bai? Seguramente, ezaugarri asko partekatuak izango dira. Ze badago Alemaniari buruzko narratiba bat eraikia, bai? Eta hori da Alemaniaren marka hori. Bai? Gauza ukigarrietaz gain, badago mundu simboliko bat ustiatu beharrekoa. Orduan, hemen zaudeten guztiok, marka bat badaukazue. Beste kontu bada, marka hori estrategikoki lantzen den edo ez. Alegia, brandina, markagintza egiten den edo ez. Eta azkenean horretan egon daiteke ezberdintasuna. Ze horretan oinarritzen da marka batek balio hartzea bere kasa edo ez. Marka bat ondo eraikita dagoenean da enpresaren balio bat gehiago. Bai? Orduan, prozesu honetan bereizketa hau funtsezkoa da. Alde batetan daukagu marka identitatea. Marka identitatea zer da? Marka identitatea da enpresaren esku nolabait komunikatiboki dagoen guztia. Enpresa zer den bere horretan, baina ere proiektatzea zer izan nahi duen. Hemen sartuko litzateke adibidez, irudi korporatibo identitate visual guztia, logotipoa, baina enpresaren komunikazio guztiak ere bai. Eta hemen, garenaz gain, oso importantea da hori, proiektatzea zer izan nahi dugun. Eta gero bestaldean, dago marka irudia. Eta niretzat markan, gakoa gehiago da hori, marka irudia. Alegia, beste aldean, adibidez, kontsumitzaileek, ez da bakarrik kontsumitzaileek, hemen ere sartzen dira, interes taldeak, behin eta berriro goizean zehar aipatu diren stakeholderrak, bai? Marka irudia da nola ikusten gaituzten, bai? Jendeak benetan buruan daukana. Aipatu ditugun asoziazio horiek, bai? Galdetuta, korporazio bati buruz, persona bati buruz, herrialde bati buruz, zein den garatzen den errelato hori, narratiba hori. Bale, orduan, ikusten dugu bata dagoela nolabait, erakundearen esku, eta bestea dago jendearen buruan. Eta honetan, zerikusi handia dauka posizionamentuak. Bai? Posizionamentuaren kontzeptua ezaguna egingo zaizue seguruenik, posizionamentua da
nolabait, xede taldearen buruan, bai, gure erakundeak hartzen duen tokia, lehiakidengandik bereizten duena. Eta esan dudan hau fundamentala da, lehiakidengandik bereizten duena. Eta hemen, derrigorrean egon behar du balio proposamen batek. Bai? Orduan, zuek galdetzen badio zuen buruari. Bueno, eta nire erakundean, zein da, nik jendeari galdetzen diodanean, nire enpresari buruz, nire kooperatibari buruz, zein da egiten duen errelato txiki hori? Bai? Ze ezaugarria aipatzen dira hor, ze asoziazio pizten dira. Bai? Eta asoziazio horiek batzuk izango dira produktuari lotutakoak, bai? Gehiago onura funtzionalak. Eta askotan, batez ere B2B negozioetan, hauek ekartzea errezago egiten zaigu. Eta pentsatzen dugunean, nolabait, gure markari buruz eraiki beharreko errelatoan, ezaugarri hauetan zentratzen gara asko, bai? Produktuak zer ezaugarri dauzkan, eta bar. Baina hori bezain importanteak dira, beste bi zutabetan daudenak. Hau da, ze onura emozional dakarkio, adibidez B2B enpresa jarriko ditut adibide moduan, azkenean markari buruz hitz egiten dugunean ematen du gehiago bukaerako kontsumitzailei zuzendutako marka komertzialetan errezagoa dela aztertzea, bai? Eta hemen zelan zaudeten ere asko, nolabait beste enpresa batzuei saltzen diozuenak, nahi dut ere ikustea honen aplikazioa bertan, bai? Guztiok egiten dugu adibidez datorrenean gure bezeroetako baten ordezkari bat, adibidez, komertzial bat, ingeniari bat, atzerrikoa ona, guztiok alegintzen gara bere esperientzia erosoa izan dadin, ona izan dadin, oroitzapen ona eukidezan, hala? Hau egiten dugu, bere horretan. Hau zergatik egiten dugu. Hor badago intuizio bat atzean. Badakigu erosketa prozesuan, erabakia gidatzen duena, ez direla bakarrik produktuari lotutako gauzak. Badaude gauza asko, alor emozionalekoa direnak, sentipenak, harremanak, eta hoiek gidatzen dute asko ere erosketa prozesua. Orduan, egiten dugun planifikazio hori pertsona horren bisita ona izan dadin, hor ari gara markagintza lan bat egiten. Beste kontu bada, lan hori ez izatea nolabait markagintzaren mesedetan antolatua. Esan nahi dut. Nahiz eta zuek ez euki komunikazio sail handi bat, markagintzaren ikuskera txertatzea da mentalitate aldaketa bat. Ze esan dizuedan, errelato hau eraiki dezakezue. Eta errelato hau eraikita, ari zarete jada, planteamendu estrategiko bat egiten, eta zehazten zeintzuk diren zuen enpresen posizionamentua, balio proposamena, baina ikuskera horretan txertatu asko ere emozionalki zer eskaintzen diogun gure bezeroi, eta azkenik nire bezeroek ere nola proiektatzen dute euren burua, bai, nirekin daukaten harremanean. Azkenean autoadierazleak diren onurak oso importantea dira, bai? Oso importanteak, kanpoko bezero bat datorrenean ona eta bera sentitzea nolabait ondo bere buruarekin kontatuta hemen, bai, eduki dituen harremanak, zer egin duen, hori ere fundamentala da. Orduan, errelato txiki hori osatzean, hariko zarete berez, marka planteamentuan jartzen zuen erakundea. Zein da gakoa? Markagintza ez da komunikazio sailaren kontu bat, Markagintza ondo lantzen bada, azkenean langile guztiek eduki behar dute errelato txiki hau barneratuta. Entzungo zenuten behin eta berriro langileak direla preskriptore honenak lehenengoak, bai? Langileek ez badaukate hau barneratuta, nola lortuko dugu gero interes talde ezberdinetan errelato hori txertatzea? Oso zaila izango da, bai? Baina lehenengo pausua da guk definitzea zer izan nahi dugun, lehen ikusi dugun eskema horretan, bai? Gero lortzeko benetan, marka irudian jendeari txertatzea zer ganen. Aipatu ditut, bigako hauek, baina nahi nituen azpimarratu. Esperientzietan oinarrituta dago asko markagintza gaur egun, bai?
sentitu dezatela zerbait. Ze azkenean, kontu ukigarriak, unique selling proposition, moduan ezagutzen zena, produktuaren ukigarri bat, errepika ezina izango dena, hori gaur gero eta lehiakorragoa dira merkatuak, orduan oso zaila da eukitza ezaugarri bat izango dena objektibagarria besteek eguiko ez dutena. Baina konexio, esperientzialak, emozionalak, horiek berdin-berdin errepikatzea asko zailagoa da. Horregatik alegintzen dira, etengabe, enpresak modu honetan konektatzen. Eta esandako gakoa da ezberdintzea. Balio proposamen hori pentsatzen duzuenean, alegia, zein izango da nire ipuin txikia, pentsatu zein den zuen lehiakideen ipuina. Ze oso ipuina antzekoa garatzen badugu, ez gara hariko ondo egiten gure lana. Bai? Bale, orduan, orain arte aritu naiz nolabait ikuskera hartuta gehiago produktu markena, bakoitzaren markarena, baina badago gero marka mota bat, aterki marka deitzen dena, hau da, marka ezberdinak barnean hartzen dituen goiko mailan dagoen beste marka batena. Zuek baduzue zuena, bai? Mondragon. Eta baduzu ere, zuen eslogana, iruditzen zaidana oso potentea, eta normalean esloganak baloratzea iruditzen zait oso zaila, eskatzen didatenean eslogan bat baloratzeko, esaten dut, ezagutu gabe zein den enpresaren posizionamentua zelanketa dagoen, oso zaila egiten zait eslogana baloratzea. Kasu honetan ez, Humanity at Work hori, hor bertan, gaur ikusi dut lehenengo aldiz, arte ez dut inoiz euskaraz ikusi, sarreran ikusi dute gizatasuna lanean, bai? Orain arte komunikazio guztietan, beti ingelesez ikusi izan dut, pentsatzen dut, askoz gehiago dagoelako enfokatuta atzerrira. Eslogan horrek, bere horretan jada, ematen digu oinarria, ematen digu aukera garatzeko, aipatu dudan storytelling, hori guzti hori oso errez, badauka, bai? Ze azkenean, gaur egun responsabilidad sozial korporatiba, ardura sozial korporatiboaren kontua, enpresak guztiak ari dira joko zelai horretan, eta lehiatzen, eta irudikatu nahian zelako arduratsuak diren gizarte gaiekin. Baina eske Mondragonek ez du irudikatu behar, Mondragon bat da, hori, bada. Beste kontu bada, asmatzen duen gero, komunikazio horretan. Eta hori gakoa da, ez da nahikoa izatea, bai? Itxura hori ere hartu behar duzu. Eta orduan, badago storytelling hori, kontua da. Benetan, Mondragonek funtzionatzen du zuenean aterki marka moduan. Atzerrian eta zalantza daukat. Egon naiz begiratzen zuen web orrialde ezberdinak, eta ez dut batetan ere ikusi, lotura hori, logotipo honekin, esloganarekin, ez dut ikusi. Eta azkenean, aterki marka batek daukan onura da, atzerrian eta ibiltzen diren enpresek, egiten duen bidea, adibidez, handienek, pizten dituen asoziazio horiek, sortzen duen konfidantza hori ondo lan egiten badu, automatikoki traspasatzen zaiela besteei, bai? Baina horretarako benetan aterki horrenpean joan behar du, komunikatiboki. Ez padoa, ez badu komunikatzen, behin eta berriro, nire marka komertziala dau, baina eske gu gara talde bat parte, eta gero garatzea storytelling hori taldearena ere, ze ezaugarri komun batzuek osatzen dute taldearen storytellinga, bai? Eta nolabait zuen markaren zati bat ja emana dator. Baina ezaugarri komun horiek ere barneratuta egon behar dira, partekatuak izan behar dira, bai? Eta marka hori erabiltzea funtzeskoa da. Orduan markaren erabilpenean eta honetan zuek erantzungo didazu eta nik baino askoz gehiago jakingo duzu, ez dakit behar beste ustiatzen den. Azkenean, aterki markak funtzionatzen duelako berme marka moduan, eta hori da daukan potentziala. Nire ustez, hemendik kanpo nazioartean behintzat, Mondragonek izan beharko luke Euskolabela. Euskolabela, zigilu bat, kalitate zigilu bat, nolabait, badauzkana ezaugarri horiek guztia atxikita. Eta aktibatzen dituenak, nolabait, ardura sozial hori, langilek daukaten protagonismoa, hori bere horretan aktibatzea, marka hau erabilita bere horretan. Bai, orduan, kontua da behar bezala ustiatzen den gaur egun. Pentsatuta Mondragone korporazioak
dauka markan, gaur egun, eta hau da nire irudia, nik hausnarketarako pare bat ardatz, eta gero osatuko ditugu alba da zuen ekarpenekin, bai? Iruditzen rigorrezkoa dela etxean, nolabait, eta atzerrian, ez dauka zerikusirik, bai? Batek eta besteak. Orduan, iruditzen zait etxean, Mondragon korporazioaren narratiba hori, belaunaldi batzuetan oso txertatuta egon dela, eta nolabait ezaugarri horiek errepikatuko lirateke inongo arazorik gabe. Bai? Beste garai batzuk ziren, egia da ere komunikazioa aipatu da goizean zehar, askoz vertikalagoa zen, errezagoa zen kudeatzea nolabait erakundei buruz zegoen informazioa, baina iruditzen zait nolabait kooperatiben sorrera garapena guzti horri buruz belaunaldi batzutan badagoela desenteko informazioa. Kontua da, transmisio hori ematen ari da hurrengo belaunaldiei, eta hor dago gakoetako bat. Bai, zen nire belaunaldian zalantza handiak dauzkat. Ea, storytelling hori, asoziazio horiek berez badatu zen edo ez. Eta hor dago etengabeko lanketa bat, marka bat ez da zehose estatikoa. Etengabe egokitzen joan behar da, dinamikoa da. Orduan, ikusi behar dugu ea benetan balioiek komunikatzen ari diren. Iruditzen zait, gaur egun dagoela kriston potentziala bizi dugun egoeran Euskal Herrian, nolabait antitesia egitea oso erreza delako. Barkatu, bai. Houston tenemos un problema. Bai. Arazo teknikoa dauzkagu itzulpena egiteko Bai. orduan bakarrik aldatuko duzu zera, kajetin hori? Bueno, arazo hori bada. Bai. Itzulpena, los que estáis escuchando la traducción, ¿lo estáis escuchando bien? ¿Sí? ¿Va bien? Ya. Ez dago poltsikorik, osea dira fraka bereziak esartu hemen. Bai, oso altu. Bueno. Bai, hortxe. Bai. Hori. Sí. Eskerrik asko. Bai. Bueno, mientras tanto os digo que con la etiqueta esta de Kaforoa, gutxi gorabehera 300 bat mezu edo dauzkaula. Bai. Eta ez da trendik topik izango, baina bueno, nahiko movida badaula, osea que nahi badazue jarraitzu mezuak idazten. Zuen reflexioak apur bat bertara botatzen, sare sozialetara. Bai. Vale. Bueno, hau izan da justo tensio dramatikoa emateko, ze justo esaten nahi nintzen oso importantea zen. Orduan beti isilune baten ostean nola kasu gehiago egiten duzuen. Bueno, orain ere mikrofono asko hobeto doa orduan. Bueno, esaten ari nintzen, iruditzen zaidala badagoela aukera bat markari lotuta, antitesi bat proposatzeko eta azkenean hor antitesi horretatik transmititzeko Mondragoni lotutako asoziazio horiek eta da Euskal Herrian badago realitate bat azken urteetan ikusten ari garena eta da korporazio handi asko bertan sustraituta zeudenek eraman dute bere kapitala kanpora, bai, kapitala nolabait saldu da kanpora eta horrek ondorioz ekarri du gero enpresa horiek desustraitzea eta finean gero deslokalizatzea, ixtea, kaleratzen masiboak, bai. Hor, badago antitesi bat oso garbia nola kudeatzen duen Mondragonek krisi bat eta ze oinarri dagoen eta zer gertatzen ari den krisi ekonomiko honen karietara orokorrean beste korporazio batzuetan. Eta antitesi horiek oso potentea dira, ze oso errez ikusten dira ezberdintasunak. Bai? Orduan,
etengabeko lanketa hori etxean, bai? Gero beste kontu bada, erabat ezberdina atzerrian. Atzerrian lehenengo gakoetako bat etxean ere, baina atzerrian noski izaten da ezagutza. Orduan, ezagutza horretan, aterki marka horrek noski funtziona dezake bide egile moduan. Eta gero beste kontu bat, hemen Euskal Herrian orain arte bat ere ondo kudeatu ez dena, da nation brandingaren kontua. Bai? Kontu politikoengatik, zailtasun handiak egon dira nolabait Basque markaren pean Basque marka hori kargatzeko, ze country of origin effect hori, hau da, herrialdeek bere horretan nola laguntzen dieten markei, guk esaten dugunean Alemania, zuzenean etortzen zaigu teknologia nolabait punterengoa oso zorrotza. IKEA ere nolabait lotzen da, bai, suediariekin, hango egiteko moduarekin. Orduan, zein da Basque marka? Bai? Eten da berriro. Niretzat horretan, zuenaren moduko korporazio batek izan beharko luke gida marka horren zabalpenean. Bai? Eta lotzea Basque marka hori Mondragoni ere, uste dut izan litekela eduki transmisiorako oso bide potentea. Gaur egun ikusi dut gehiago, marka zuen web korporatibo askotan, Spain markaren azpian ere, nolabait enpresa espainola izatearen referentzia hori egiten dela. Nik uste dut, Baskek eduki ontzi huts bat askotan deneinean, kriston potentziala daukala hor, ustiatzeko, eta Mondragon izan ditekela horretan, nolabait aitzindari hori kudeatzen. Ez. Vale. Ia. Bai. Bueno, lehen nintzen Rihanna gehiago mikro horrekin, orain ez dakit zer naizen. Vale. Bueno, Madonna. Bueno, nahiago dut aldaketa. Orduan, Euskola Belizatearen horretan uste du badagoela bide bat lantzeko eta Basque marka horri ere Mondragonek bere ekarpena egin diezaiokela. Nolabait, hona etorri naizenean, proposatzen zitzaidan galderetako bat zen, zein neurritan, nolabait komunikazioa jasan duen eraldaketak, eragin dion markaren kudeaketari. Eta goizean, krisiari buruz hitz egiten zigunean Luisek, aipatu digu eztan, nola paradigma aldaketa bat egon den, internetek, sare sozialek ekarritakoa. Lehen komunikazioa enpresena zen askoz vertikalagoa, bai, hobeto kontrolatzen genuen gure iturritik zer zijoan eta zer jasotzen zuten publiko ezberdinek. Gaur egun, demokratizatu da nolabait, edozein da igorle, bai, eta horrek, anistasun horrek asko konplejutzen du markaren kudeaketa. Eta aldatzen du, baina era berean aukera handi bat ere bada. Ze sinesgarritasuna gehitzen dio. Nolabait, iturria denean enpresa bera, hor badago nolabaiteko barrera bat, ze pentsatzen dugu, berari buruz esango dit, bai? Ordea, esaten digutenak ez direnean enpresako kide, baizik eta sare sozialetan egon daitezken beste persona batzuk, hor sinesgarritasuna gehitzen da, bai? Horregatik, gero eta gehiago jotzen da, marken kudeaketan, nolabait, erabiltzaileek sortutako edukiak bultzatzen eta bideratzen, eta hau batzutan bultzatzen da, ez da publizitatea, zegakoa sare sozialetan da, publizitatea eman dezaken edozer gainditu eta egin komunikazioa publizitatea ematen ez duena, hau da, erabiltzaileek sortzen dutena, bai? Baina hau badago modua ere kudeatzeko komunikatiboki. Orduan, hori da gakoetako bat, eta beste bat, ezagutuko duzuen naia da, ze oso boladan dago, inbound marketing bezala deitzen dana. Bai? Zer da hau? Hau da, ez jarri publizitatea jendea iris dadin zure edukietara. Pentsatu, zure erosleek, zure bezeroek, zer bilatzen duten interneten adibidez. Zer bilaketa egiten dituzte. Orduan, nola sor dezaken nik edukia, eduki interesgarria, pertsonaiek zuzenean iristeko eduki horretara bilaketa hoien bidez.
bai? Edukia sortuta, oso espezifikoa blog baten. Orduan, behin eduki hori sortu dugunean, eta jendea iritsi denean eduki horretara, horgakoa da urrengo saltoa ematea, eta nolabait eduki hori konektatzea, bai, gure markarekin. Baina ni ausartuko nintzateke esatera, asko zerrezagoa dela bigarren salto hori, hau da, konektatzea edukia gure markarekin, ze gainera oso ohituta gaude markekin bizitzera, markek gauzak babestera, lehenengoa baino, eduki hori sortzea baino, eta jendea horra iristea baino. Baina joera hau da, osea, aldaketa nabarmena da, bai? Bai, bukatzen nago azken diapoa da. Eta azkenik, zenbait gako, ez daukat astirik sakontzeko nahiko nukeen beste, baina egia da, bai sare sozialen ondorioz eta bai orokorrean, joera markagintzan hemen biltzen ditudan elementu hauetan dagoela. Gaur egun bat. Bilaketa bisualen kontua, bai? Reputazioari buruz hitz egiten denean, asko pentsatzen dugu, adibidez interneten, bilaketa bat egin, Googleen, eta agertzen diren lehenengo emaitzetan. Baina gero eta gehiago pentsatzen dugu iruditan, eta gero eta gehiago jotzen da, bilaketa horiek egitera irudiak atalean, imagenesen, bai? Orduan, hor agertzen diren lehenengo emaitzak, ari dira erakundeak gero eta gehiago horiek kudeatu nahian. Zergatik? Storytelling horretan, esan dizuedan marken asoziazio horretan oso importantea delako. Eta enpresa batzuen kasuan agertzen den guztia beti da logotipoa, bakarrik. Beste batzuen kasuan produktua, bakarrik. Orduan, hala bada agian pentsatu behar dugu, ze interesatzen zait nire posizionamentua, nire balio proposamen hori irudikatzeko. Agian behar dut personak agertzea, bai? Orduan egiten da lanketa bat izugarri handia, SEO teknikak erabilita, nire web orrialdean ikusita ze irudi txertatu ditzakedan beste batzuen web orrialdeetan, irudi horiek lehenengo posizioetara eramateko. Zuek ez duzu egin bilaketa bat egin irudietan, bai? Edo persona bat bilatzen dugunean, askotan, iaia irudietan bilatzen dugu lehenengo, eta ez, bai? Bertan informazioa datorren orrialdean. Orduan, irudiak oso importantea dira. Gero eta gehiago enpresa jotzen ari dira aktibismo konprometitura. Bai? Oso kasu sonatuak egon dira, nahikena eta bar, hemen gure enpresak beti egon dira konprometituta, bai? Eta beti, adibidez, Mondragonen kasuan euskaraekin, euskal kulturaekin lotura, beti izan da oso nabarmena. Baina hori komunikatu behar da gero ere, bai? Eta jendeak ikusi behar du lotura hori. Orduan, aktibismo hori orain joeran dagoena mundu mailan, hemengo enpresek beti egin dute, bai? Baina egitea ez da nahikoa, bai? Adierazi egin behar da ere. Gero publizitate programatikoa, honek daukan potentziala da izugarria, guztiei gertatuko zitzaizuen, ari zaretela bilatzen bidai bat, bai? Eta hurrengo egunean berriro sartzen zarete interneten eta bidai horri lotuta proposatzen dizue, bai? Hotela, bestea, hori zergatik da, azkenean big data, delako kriston tresna datu pilo bat. Daudelako marken eskura, orduan erosten duzuna, ez da inbeste espazio publizitario bat, baizik eta audientzia konkretu bat, bai? Eta erakusten duia hori segmentatuta, ze datu horiek masiboa dira. Eta gero azkena, influencer marketinga, erabiltza nolabait, eta influencer ez duzu ulertu behar, youtuber gazte baten moduan sare sozialetara edukiak igotzen dituena, Influencerrak badaude ere gure sektorean, bai? Reputazio handia duen jendea, prestigiozkoa, preskriptore onartuak, horiek zeintzu diren pentsatu behar da, eta horien bidez nola egin marketinga. Eta azkenik marketing esperientziala aipatu dizuet jada, orduan ez dut honetan sakonduko. Orduan bukatzeko hori, pentsatu, zuen marka, zuen relatoa, zein izan behar da, ezberdindu zaitezte, marka eraiki, marka landu eta saiatu zaitezte, zuen erakundean guztiek hau barneratzen eta benetan ezberdintasun hori markatzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ez ditzu. Baten batek galderaren bat edo itxi gaure da? Bueno, besterik ez baldin bada, nik ingo izut, lehen ni sare sozialekin oso arduratuta nago. Ez naiz ni horretan aditu, baina bueno. Ez, eta, bueno,
Marka kontuetan hor ere hainbat eraso izan daiteke, sare sozialen bitartez eta gomendioa izango litzateke marka gestionatzeko orduan ere sare soziala kontutan eukitzea edo lehenestea? Zein izango litzake? Kontutan eukitzea tresna moduan, baina gauza bat esango dizut. Haterrak eukitzea oso ona da, Marka importante guztiek haterrak euki behar dituzte. Azkenean ere batzutan da bakizue hau hitz egin desatela zuri buruz naiz eta gaizki izan. Haterrak dira parte bat, eta hori kudeatu behar da. Ezin duguna egin da gure komunikazioa kudeatu haterren arabera. Hori da akatsa goitik berakoa eta askotan gertatzen da, bai? Nolabait komentario negatiboek hartzen dute guregan kriston proiekzioa, hau da, egiten dizkigute 10 komentario positibo eta bat negatibo, eta nolabait negatiboa geratzen zaigu hiltzatuta, horren arabera egitea komunikazioaren kudeaketa, da kriston akatsa, eta marka horren arabera ardaztea bebai. Orain, hori kontutan esartzea, eskudeatzea, akatsa litzateke. Nik uste dut hor, alegin bat egin behar dela benetan markek euren kontu korporatiboetatik kudeatzeko, baina askoz importanteagoa da norabait, hori kontrarrestatzea, haterrak dauden moduan beti egoten dira. Markaren maitaleak, loberrak, fanak, bai. Ere hoiei eman indarra eta hoiek sentitu daitezela komunitatearen parte, markaren parte, marka hori babesten dutenak eurek izan daitezen. Eta komunitate hori eratzea, hori da oso zaila dena, baina azkenean ez du gainbeste pentsatu behar nola kudeatu guk erakunde moduan, baizik eta nola sortzen dut ejertzito bat, bai, benetan maiteko duena nire marka, eta balio hoiekin bat egingo duena, horrelako eraso bat dagoenean erantzuteko. Honi buruz asko sobete hitz egingo diguzuzuk, baina uste dut hori dela gakoa. Erki. Luis? Me interesa mucho saber cómo preparas una marca, a un CEO como marca, porque al final también todos tenemos una marca personal y el presidente o el CEO de una compañía, pues hoy en día en muchas de ellas se han planteado si tienen que estar o no en redes sociales, si tienen que estar en Twitter. Es cierto que muchos están abandonando Twitter, otros han llegado, como el año pasado llegó la presidenta del Santander, otros prefieren estar en LinkedIn. Bueno, cada organización tiene que encontrar lógicamente dónde, pero ¿cómo lo preparas teniendo en cuenta que por un lado eso tiene que estar alineado totalmente con el propósito de la compañía, con la marca paraguas, si es que tienes un montón, donde es una compañía, lógicamente una matriz importante con un montón, como ocurre en esta casa? ¿Cómo le preparas para el desembarco en las redes sociales, para cuidar su marca y luego para hacer frente, lógicamente, a todos esos ejércitos y hordas de precisamente no va a ser brand lovers, lo que va a tener a partir de ese momento? ¿Cómo cuidas la marca de ese CEO? Y si tú en este minuto recomiendas a las compañías de manera general o no que su CEO esté en las redes sociales. La primera respuesta importante a esto creo que es en qué medida también esa cuenta de ese CEO la va a gestionar él o ella personalmente o va a ser un equipo de comunicación, porque normalmente en muchas compañías grandes es un equipo de comunicación el que gestiona la cuenta del CEO. Entonces esto cambia totalmente, porque garantizas de alguna manera que va a haber un filtro y que todas las respuestas van a ir en pro, ¿no?, de esta gestión y van a ir también de acuerdo con los valores de marca y con la proyección que se quiere dar. Entonces, yo creo que es conveniente, al igual que antes Begoña ha comentado, que los periodistas y las periodistas por sí mismos son personas con gran reputación y que de alguna manera pues proyectan, ¿no?, la reputación de la propia compañía. Yo creo que los y las CEOs pueden ser una herramienta fundamental para humanizar también, ¿no?, para poner cara detrás de esas compañías. Hoy en día estas cosas son las que marcan diferencia. Yo sí lo recomendaría. Ahora, si esa gestión va a ser personal, asumes un riesgo muy grande, porque luego otra cuestión va a ser meramente profesional esa cuenta o va a ser profesional y personal, que es otro hándicap al que continuamente, no soy experta en esto, pero te estoy dando un poco la opinión desde lo que veo. Entonces, todas estas preguntas previas creo que te llevan a una respuesta que no va a ser de un color solo, va a ser una o va a ser otra. Yo en general creo que es positivo, pero es positivo bien gestionado, porque puede ser un problema añadido y no estamos para crear problemas, ¿no? Entonces, si vemos las condiciones para que eso se gestione de una buena manera, la respuesta es sí. Igual, si lo va a gestionar de manera personal,
nos tenemos que preocupar mucho de unos buenos cursos de formación antes, de establecer claro cuáles van a ser los límites, sí, de si esa persona se ve capacitada. Entonces, en general yo creo que es positivo, pero con mucha cautela. Erki, bueno, besterik ez bada, txalo bero batekin agurtuko dugu, ez ditxo, esker.